Eta esango diogu maite dut ere bai, maite zaitugu donari, ez? Dona Pellaniz, maite zaitugu! Leon. Dona! Maite zaitugu! Ez que abesti hori, ze ona. Abestiri, oindikan ez deguna jarri, saioan, ez? Jartzeko modukoa da? Ez. Hombre, claro, zatik ez. Euskal kulturaren parte da. Ados. Ba, jarriko dugu egun batean. Folklorea da. Ados. Ui, folklorea, zeitz korapilatxua folklorea. Abesti bat, Zeitz korapilatxua euskal kulturan folklorea aipatzea, folklorea eta kultura... Pentsa. Eta etxarrik gainera. Eta etxarrik. Ba hori, hortxe uzten dut. Zemuz dona. Beste baterako utziko degula hori da. Hori, Galeanok esatezun, ez? Oso gaizki zegoela kulturari folklore deitzea mundu indigenaren defensan esaterako. Gore indigenak gara eta ez da egite txarri. Egunen batean defenditu beharko duzu zure baiestapen. A ber, nik ez dut esan nungo folkloreko abestia dan. Esan dut... bai, esan dut. Pardon ez dut estar esan. Agur... Agur, bai, dona kaixo, zemuz, orain bai. Kaixo. Ai, bueno... donarekin esango zenukete barrura begira ibiltzen garela, bai, ez? Nola esateko, bai, ez da? Batez ere. Ondikan hemen aurreko asteko zerrenda hori. Punteak eta nola hartzen ditugun oso ondo. Bueno, gaur barrura begira, jarriko gara estresa eta antsietatea aztertzen, edo ikasten, edo esango digu nola donak. Erreparatuko diogu bintzat, estresari eta antsietateari. Eta ez zer baino lehen, jarriko dugu The Shining pelikulako estena bat. Nik uste gorputza sentitzen az da. Sentitzeko pixka bat. Ze ondo, ze txarren abestia bukatu hola plaz, eta ja badaukagu The Shining. Claro. Ea ze irudi datozkizuen burura. Come out, wherever you are. The Shining. Filmaren zatitxo bat ari gara entzuten. Ate joka komunean sartuta ies egin nahian dabilen. Zeize? Little pigs, let me come in. Let me come in. Utzi da zu sartzen, esango dugu eskuan aizkora bat duela. Nola da Jack Nicholsonek gorpuzten duen pertsonaia? Jack Torrance da? Jack Torrance. Bai, Torran. Ona entzun edo! Ateari gero eta gutxiago geratzen zaio, aizkorak atea txikitu du dagoeneko eta Jack sartzear da. Burua beste aldean sartuko du lehenago, hain ezaguna den frame hori. Jode, mai... Bueno. Ikusi ez dute hau grabatu aurreko momentuan zer gertatu zen? Grabatuta dago. Ez? YouTubeen, ez dakit nun dagoen, baina... Bueno, ez galdu gorputzak. Oida. Ez galdu. Bueno, zer da? Nola gelditzen zaizuen zuei gorputza eta entzunleei, baina ni hau ikusterakoan, ez dakit beste pertsona bat sartzen da nere barruan, edo ematen du nere odolak irabiatzen... Hirugarren kafea sartu digute zainetan. Hotza.
Ze ona. Venga, ber gehiago, sentxatze Gainera gehiago? Dona, zure tartea beti asumitzen dutela, tarte goxo xamarra bezala, barrura begira, tal, eta errepente izan da, wow! Hori da. Hotza, Claro. bai, eta ansiade puntu bat, ez, ikusten dezunean, horre... Gainera, nik uste, Tentsioa. atearen bestaldean dagoen... Gogortasuna. Zure... Atearen bestaldean dagoen neskak bere buruan plana garbi dauka, ez? Laban badauka eta bere burua defenditzeko intentzio dauka, baina gero ez du gehiegi asmatzen, ez? Hor blokeo puntu batean geratzen da, eta nik uste ikuslea ere, ez? Gu gehatzen, ni bintzat, gehatu nahi zola pixka de, arre so ez dakizula oso ondo. Bai, niri de hecho, gertatzen zait pelikula hauen aurrean IES-era jotzen dudala zuzenean. Ezin ditut ikusi, edo ez diotuzten ere buruari horrelakoak ikusten, ez? Hala agur, eta joaten naiz. Bai, nik ere egia da. Badut joera hori. Arrazoi. Zerbait, badakizunean zerbait gertatuko dela, eta esatezu, ai, ezin dut, bai, egia da. Tapatzen dituzu begiak, edo... Hori da, zertarako, ez, bizi hau. Zen ez da. Bai, da. Ba, zuk Asensio esaten zenun moduan, beldurrezko pelikulatzat dakagun The Shining pelikula hau, honek, sortzen digu ere bai, nolabaiteko antxietatea, blokeoa eta estresa sartu genezake blokeo horretan ere bai. Izan ere, antxietatea eta estresa beldurraren parte direlako. Aurrekoan hitz egin genuen bezala lau emozio basikoak kontuan hartzen baldin baditugu, antxietatea eta estresa hor barruan dijoazte. Izan ere, beldurra sentitzen dugu arriskutsua den egoera baten aurrean. Eta berez, arriskutsua ez da ezer. Berez, naturan esango genuke arriskutsua ez dela ezer, eta dena izan daitekela. Orduan, arriskutsua norberantzako izango da guk baloratzen dugunean, hau da, nik baloratzen baldin badet, X egoeren aurrean ez ditu dela baliabide edo rekurtso nahikoak horri aurre egiteko, hori izango da niretzat arriskutsua dena. Eta horrela gertatzen da, kasu bakoitzean, ez? Pertsona bakoitzaren arabera. Oso, segurtasun falta batek edo eragiten digu? Hori da, ez ziurtasuna sentitzen dugunean, estresa pizten da, orain azalduko duena, eta antxietatea etor daiteke ere bai. Baina beti dago hori beldurraren parte moduan. Eta hala ere, beti ikusten ditugu, zuk esan duzun bezala, ez ditugu sentitu nahi, edo beti ies egiten dugu, edo da zerbait negatiboa bezala, ez? Ez ditugun, bizi nahi ez dugun zerbait bezala. Bai, bueno, hori gertatzen zaigu orokorrean beldurra, tristura eta morruaren ez denei eta bakoitzak bere erara, noski, baino emozio horiek, emozio negatiboak, emozio desatseginak horrela katalogatzen ditugun emozioak dira eta bueno, pues beti gustoko ez dugunaz, pues ies egiten dugu, ez? Baino bai justo beldurraren erreakzio biologikoa, bueno, biditu bat da iesa edo defenditzea, ez? Eta gertatzen zaigu, eta azalduko dut pixkat zer dan, beldurra sentitzen dugunean, hau da, arriskutsua den egoera baten aurrean sentitzen garenean, ze gertatzen da gure gorputzean estresa piztu egiten dela. Bai? Estresa da mekanismo biologiko bat duguna egoera hortatik aurre egiteko, edo egoera hortatik ateratzeko, egoera horri aurre egiteko. Hau da, nik baloratzen dut ez ditu dela errekurtso nahikoak horri aurre egiteko, orduan estresa piztu egiten zait, bai, kortisola hormona piztu egiten da nolabait, edo bere nivelak handitu egiten dira, ni mugiarazteko, ni mugitzeko eta baliabideak eta errekurtsoak bilatzeko egoera horri aurre egiteko. Hori da estresa. Izan gaitezke estresa den adiktoak? Existitzen da hori? Existitzen da adrenalina horren bai, adiktoak edo izen bat dakate gainera, aizepena, ez dut bilatu. Lagundu donari, entzule batek akaso jakingo dueta. Hori da. Norbait balin badaki, 6-8-8, 7-5-5-4-4 telefonoan, barkatu, lapsus txiki bat, estresa falta nuen. Lentzarreran. Gaizki esan dugu. Bai, nik. Enteatu, Asensio? Hori zen errata. Hori zen errata? 6-8-8-7-5-4-4 da bigarren kafeako zenbakia. Venga, norbaitek baldin badaki nola izena duen pertsona batek, ez dakit, adrenalinari dona, olako... Bai, eske, ez dakit hortik handi joan, baina eske,
bi termino daude hor, edo ez dakite txarri nondikan zindoa zen, baina bai dago kirolari, orain kirola estremoaren, edo kirola, edo bizipen estremoen, bizipena, Joera bat. bai hori da, etorri dela, pues badago jendean bilatzen du beti estremora jutea, ez? Eta beti sentsazio hori, bai estres edo adrenalina edo horren puntua. Eta hor ere badago nolabait pues hitz egin da adikzio hortaz, ez? Eta gero, hitz egiten hasi da bai psikologia inguruan estres ona, estres txarra, estresa eta disestresa, ez dakit noiz bat entzun dezuen. Eta azkenean estresa nola da gure gorputzak dakan mekanismo biologiko eta eskerrak dakagun estresa, bestela ezingo genion gauzei aurre egin, eta pues, segurazki hilda egongo ginean, ez? Arriskutsua den egoera bizitzen ari naiz, eta ez banaiz mugitzen, beti esera edo defendatzera jute maldi manaiz, edo blokeatzen maldi manaiz, azkenean ez dut ezer egingo. Orduan, estresari esker bai egiten diogula aurre. Ze gertatzen da, estres hori, edo estres maila hori, oso altua baldin bada, gertatu daitekena, blokeo bat gertatzea nere garun kognitiboaren artean eta nere garun bizteralagoaren artean, ez? Nola baiteko informazio pilo badakat, ezin dut honekin, ezin dut hau kudeatu, eta zer gertatzen da gure gorputza blokeatu egiten dela. Orduan, estresak generatu duen energi guzti hori, ze azkenean kontuan izan behar dugu emozioak energia direla, nik ez baldin badet energia hori kanalizatzen, hau da, kanporaka ateratzen, gertatzen da metatuta gelditzen dela nire gorputzean. Eta zirkuito bat sortzen da, ez ezin dit atera, otordun ganago blokeatuta, baino energiz beteta. Eta zer da hori? Antxetatea. Horregatik, antxetatea sentitzen dugunean, edo jaten dugu, edo negarra egiten dugu, nolabait, saiatzen gera hori kanalizatzen. Bai, inkonstienteki, antxetatea dut, dakat energia pilo bat ni mobilizatzeko, baino blokeatuta nago eta ezin dut ezer egin. Orduan, eta hori, uste duzu sinesmena da pixka bat ez daukala, egoerak ez daukala konponbiderik, ez? Horrelako zerbait. Bai, hau etor daiteke nire arbasoek horrelak kudeatzen zutelako, eta nik hori genetikan dakat, eta horrekin nijoa. Edo gertatu daiteke ni txikitan ikasi dudalako hori egiten. Eta ja, heldua naiz, beste gauzak egin nahi ditut, beste irtenbide batzuk bilatu nahi ditut, baina ez dakit, edo nire ez konstienteak ez dakinola. Orduan, irakatsi bar diogu, konstientetik ez konstientera lan bat egiten, beste baliabide eta tresna bilak barneratzen, antxetate hori, nolabait, edo estres hori kanalizatzeko eta antxetatea maila jaisteko, edo murrizteko, edo dena delakoa. Bueno, donak baditu jarraitzaile propio eta fin-fina gure entzulen artean, eta nekanek idatzi dugu kaixo. Pontius sindromea. Eta Pontius sindrome hori dago lotuta adrenalinarekin, leheno etxarrik esaten zuen horrekin. Naiz eta badirudi gehiago beldurra edo intensiadia handiko gauzekin lotuta dagoela, baina hor jendean nolabait adrenalinara edo lotzen omen da. Eta mendik ere esaten dute dopamina estresarekin askatzen da eta horrek ere adikzioa sor dezake. Bueno, nora oteizak idatzi dugu, segituan izango dugu gurekin, ja prest dago ere entzuten. Eta, bueno, pixkat itzulita arira dona, ari zinen sinismenekin, eta pixkat gauzak nola begiratzen ditugun, ez? Nola mundua ikusten dugun sinismen horien arabera, eta baita nola egoera horiek etiketatzen ditugun, ez? Batera do bestera bizitzeko hor badagoela nola kudeatua edo nola interpretatua, ez? Bai, ala da. Azkenean pertsona bakoitza da liburu bat, eta bueno, pues, liburu hori idazten duena ere bai, ez? Eta bakoitza daka, nik beti esaten dut, sinismenen arabera mugitzen gara, hau da, guk bizitza nola ikusten dugun arabera, mugitzen gara, azkenean sinismenak hori dira, betaurreko batzuk, eta bakoitzak berea ditu, eta orduan, niri asko gustatzen zait, Kelly McGonigan psikologoak azaltzen duen, berak daka, bueno, YouTubeen edo TED Talken, hitzaldietan ikus daitezken estresa gure lagun nola bihurtu, berak esaten du azkenean, hor dagoela kontua, nik nola ikusten dut estresa, zein etiketa jartzen diot, eta orain arte estresa ikusi dugu
gaixotzen gaituen etxaia bezala. Eta berak esaten du horri buelta eman behar diogula, izan ere estresa delako mugiarazten gaituna, ez? Aurretik azaldu dudan moduan, estres gabe hilda egongo ginean, beraz, estresa beharrezkoa dugu. Interesgarria da esaten duena, McGoniganek nola zuk sinisten baldin baduzu estresak eragin diezazukela eriotzera eraman zaitzaken gaixotasun bat, hala izango dela. Aldiz, zuk nolabait zure estresa onartzen baldin baduzu edo nolabait kudeatzen baldin badakizu eta esaten baldin baduzu, ez, estresak ez dite zer eragingo neri. Ez dela gertatuko, ez? Gutxi gara era pixkatzuk esaten zenuena gure sinismenen arabera. Hori da, eta horregatik sortu zen, edo nire ustez hori da psikologia munduan eraman dena, estres txarra eta estres ona etiketatzearena, ez? Ze badago estres maila bat, psikologiak esaten duna, hori ona dela, baina eske ona edo txarra berez ez da ezer. Pertsonaren arabera, momentuaren arabera, ostras, estres puntu honek laguntzen dit, eta hortaz konstiente naiz, mugiarazteko, gauzak egiteko, superatzeko, gainditzeko, baina estres maila hau, edo maila honek momentu honetan, ez dit laguntzen, blokeatu egiten naiz, ansietatea dut, ez? Orduan, pertsonaren arabera bat edo beste, eta hori noski beti dagoz lotuta, nik nola baloratzen ditun dan gauzekin, ez? Ze etiketa jartzen diot, eta ze egoren aurrean nik esaten dut, nik hau ezin dut aukudetu. Ze gertatzen da, hor ia eunean agintzen duenak, edo mugiarazten gaituenak beti ez konstientea dela. Eta horretara iristea ez da hain erresa, ez? Edo batzutan nik nahi dut, baino ez dakit nola, eta hori da sentitzen duguna. Eta hori da askotan nire gana etortzen den jendea esaten dira, eske ni bai nahi dut, baina ez dakit nola. Bueno, pues desikaste prozesu bat da eta berrikasteko, ez? Hala ere, kontzientzia hori lantzen hasteko pausotxo txiki bat izan daiteke, besterik gabe, zuk ikustea estresaren aurrean nola erreakzionatzen duzun. Normalean, beak aipatzen du ez, izerdia edo bihotz taupadak edo dena delako, eta zuk ikusten baldin badezu hori gertatzen zaizula, eta esaten badezu, normala da denoi gertatzen zaigu, ez? Orduan nolabait lasaitu egingo zara. Aldiz, norbaitek esaten badizu, venga, eta ez daizu onartzen, gehiagora joango da, eta ez da onartuko, eta ez da kontrolatuko hori, ez? Bai, eta batez ere, ez badiogu ematen gure buruari baimen hori. Ze neri norbait tortzen mazai, venga dona guazen hau bestetan, ez ditxoin, nik dut nire ritmoa, nik hau horrela ez den nahi egin, eta adostasun batera iristen gea, hor, agian nire estres maila, edo nire nire estres maila ez da iritsiko antsietate mailara, ez? Edo estresak lagunduko dit mugiarazten, baina ez naiz blokeatuko berarekin. Orduan hor, beti konturatu behar gea, bai, kanpokoarekin erreakzionatzen dugu eta eragina daka guregan, 100%, osea hori hala da. Baina guk nola kudeatzen dugu hori daka potere gehiena. Estresaren inguruan, ari gara Dona Pellaniz Nietorekin, estresa, antsietatea, guk nola kudeatzen dugun, garbi geratu zaigu Donarekin askotan hori, ona eta txarra, bai emozioekin, bai estresekin, ez dela egin beharreko tipifikazio bat, hori behintzat pixkanaka ikasten ari gara zurekin, Dona, baina esan beharra daukagu, entzuleren batek gai honen inguruan zalantzarik balin badauka, galdetu nahiko balu, lasai galdetu, 688-722-444 telefonoan WhatsApp bitartez, pare batek idatzi dute, Pontio sindromea zela esateko, beraz, adi dauzkagu, laguntzeko gehiago galdetzeko baino, baino galdetu nahi badute, galdetu lasai, Donari, eta bueno, bazuk gustora erantzungo diezula, ez da, Dona? Hala da, bai, nire gustora handiz. Gero gertatzen da, estres edo antsietatea gaur egun ere gaixotasun edo sindrome bezala, trastorno bezala ere bai tratatu egin direla. Eta egia da, hori existitzen dela ere bai, eta antsietate sindromea edo antsietate trastorno hori izan daitekela izatean olabait biziraupen sentsazio oso exageratu bat. Bai, demora guztian arriskoan nago, eta ez naiz bizitzen, baizik eta bizirauten nago.
Aha. Orduan, claro, horrela bizitzen baldin bagea, denbora guztian, ni beti esaten dut, antsietatea mantentzen dugula diafragma eta bueno, pues, birika alde guztian, ez? Hor kontraitzen dugu energia guztia, orduan, denbora guztian ez gaude arnasa hartzen, baizik eta gaude arnasa kontenitzen, ez? Eta, bueno, pues, horrek ere bai, badu eragina handia gorputzean, eta, bueno, azkenean emozioak edo bizipen emozionalak gorputz fisikoarekin lotura handia dute, eta, bueno, pues, hor, konstiente izan behar gera, eta nik nahi nuen transmititu estresa badugula egoera guztien aurrean, eta estresak laguntzen digula, baina kontuzibiri behar gehala, ere bai, ez da ezer txarra, baina adi egon behar gera zer nolako antsietate edo estres mailak ditugun, ez? Edo zer nolako bizitzari garen eramaten. Azkenean, jartzea atentzioa nik nola bizitzen ditudan egoerak, eta nola bizitzen dut emozio horiek. Dona, zelotura dago estresaren eta oxitozinaren artean. Hala ere hori ez da normalean, behintzat ez dugu ezagutzen zoriontasunaren hormona bezala. Hala da. Bai, estresaren hormona izango zen kortisola, dela beldurraren hormona. Eta kortisolaren antidotoa oxitozina da. Orduan, kortisolaren maila altua dugunean gorputzean, hori katalogatzen dugu estresa bezala. Esaten dugu, estresa dut. Orduan, zerk laguntzen dit neri estres maila hori jeisten? Nola kortisola hormona baden, pues, sartzen denean oxitozina hormona, kortisolaren maila jeisten egiten da, eta pozaren edo zoriontasunaren hormona hori, bueno, hori etiketa bezala horrela aipatzen dut, baina, bueno, horrela esaten delako. Eta azkenean, kuriosoa da, ze oxitozina lortzen dugu ere bai, edo gure gorputzak sortzen du gizartean gaudenean, hau da, jendearekin gaudenean, laguntzen gaudenean, laguntza jasotzen dugunean, maitatuak sentitzen garenean, edo maitasuna ematen dugunean, oxitozina maila igo egiten da. Eta McGoniganek esaten duen bezala, estresak sozialak egiten gaitu. Orduan, ni estresatuta nagonean, eta sentitzen dudanean nire estres maila altua dudala, juten baldin banaiz jendearekin laguntzea, maitasuna jasotzea, maitasuna ematea, elkartruke hori sortzea, estresa lantzen ari naiz, oxitozina produzitzen ari naizelako, eta kortisola maila jaisten ari naizelako. Eta hau adibidez, medikuarenera joaten garenean, zergatik ez digute galdetzen zoriontsu zara, zure bizi martxan, ez dakit, zer nolako harremanak dituzu, laguntzen diezu besteei, horiek guztiak ez pistak dira. Pastilla ematen digute lehenago. Bai, ni ez naiz ez dut medikuntza ikasi, eta oso galdera ona, mediku batek erantzuten baldin badigu, eskertuko dugu ere bai, behintzat nik eskertuko nuke. Bueno, azkenean teknikak dira, eta behaiek juten dira alde batetik, eta bueno, medikuntza mota asko ere daude, baina orokorrean Osakidetzako badaude medikuak, eta batzuk galdetuko dute pentsatzen dut, baina orokorrean nik uste ez dugula baloratzen, baina ez bakarrik medikuntzak, lagunen artean ere gertatzen da, juten garela pote bat hartzea, edo mendibuelta bat egitea, edo afari bat egitea, eta askotan ez da galdetzen. Zer muzaude? Eta argitu galdera sinplea dela, ez? Edo galdera horren aurrean ere, zer nolako erantzunak ematen eta jasotzen ditugu. Ondo hori ere oso... Ondo, zer da ondo? Bai. Eta niko esango nuke, galdetzen degula oso konbentzio sozialetik, ez? Badirudi, zemuz, ondo, jazta, punto, guazen zerrezat hartzera. Eta hor benetan, sakonduko bagenu, ez? Bado beste sara bat broma giroti, ondo edo nahi dezu benetan kontatzea. Eta nik uste broma hortan gauza asko laburbiltzen diala. Niri asko gustatzen zait hori. Claro. Eta egia da, momentu batzutan, ondo esatea, eske primeran dagola, ez? Zemuz ondo, eske kontatzen badizut orain, nire movida guztia, pues igual ez da momentua. Ordan, zemuz ondo, gustora, vale, edo pixka bat larri nabil, edo bueno, baina hor gelditzen da. Eta nik uste hori ere bai jakin behar degula interpretatzen, ez? Porque, claro, bestela momentu batzutan aurkitzen zea, zein esatezu, ostras, honek harrapatu nau. Bueno, kontuan izateko ez dela guazen ondoak kentzea gure bizitzatik, baizik eta guazen
nahi badin badegu sakondutzeko aukera, nahi dunak izan, pues, izatea, eta ez duna nahi, pues, ere hori existitzen dela jakitea. Ze azkar pasatzen den denbora, ezta? Ja, isten joan behar gara. Emango dizkiguzu erraminta batzuk estresari eta antxietateari aurre egiteko, edo, bueno, behintzat eramaten jakiteko? Bai, bueno, hau beti bezala ez dago rezetarik, eta hau ez da existitzen, pues hori, medikuntzak batzutan rezetak ematen ditu, psikologian ez daude rezetak, bueno, behintzat, nik ez ditut ezagutzen, eta baina bai, kontuan izateko, pues, hainbat gauza daude, ez? Eta pues, batetik esan deguna, ez? Estres edo antxietate maila sentitzen hasten naizenean, gelditu, arnasa hartu, beti, edozein egoeren aurrean, arnasa hartu, porque kontenitzen gaude denbora guztian, eta estresak eta horrelako emozioek sortzen diguten reakzioa askotan da hori da, kontentzioa. Ostras, aguantatu egin behar dut, ez? Eta hor, konstienteki arnasa hartzen dugunean, jari gara gure fisikoa moldatzen, eta esan dugun bezala, harreman zuzena dagoenez, emozioen eta fisikoen artean, fisikotik hasten baldin bagea emozioak ere moldatzen dira, ez? Eta gero kontzientzia pixka bat jarri. Esan dugu, arriskutsuak diren egoeren aurrean sortzen dela estres puntu hori, orduan, zer da arriskutsuan eretzat egoera honetan, ez? Ze ari naiz baloratzen arriskutsu moduan, edo zer ari naiz baloratzen nik ez ditudala rekurtso nahikoak horri aurre egiteko. Orduan, olako galderak izatea buruan oso lagungarriak dira. Agian pixkat sakona da, baina bueno, gutxinaka ere aipatzea, niri asko laguntzen dit, eta oso fan naiz, horrelako ariketak egin behar ditu danean, edo kontzientzia maila landu nahi dudanean, frigorifikoan jartzen ditut horrelako galderak, edo horrelako esaldiak gogoratzeko, ez? Frigorifiko asko irekitzen dugun. Gero bestaletik ere... Hori ere batzutan estresarekin egiten dugu. Urbildu... Barkatu ez dut entzun? Barkatu duna atzerapen egin. Ez, esaten hori ere batzutan egiten dugula estresarekin frigorifikoa asko ireki, baino broma desterik etzen. Bai, totalmente. Hala da, bai. Gero ere esan dugu hori, jendearen gana urbildu, estresatuta nago, orduan, kortisola da estresaren hormona, guazen oxitozina sartzea, oxitozin onuragarri bat, ez? Pues jendearekin, elkartruke sanoak izaten, pues horrek laguntzen digu. Beste aldere bai, lo ez degunean egiten, behar dugun bezala, pues ere bai, estres maila, pues hori kudeatzeko zailtasunak ditugu, elikadura zaindu. Orain, hain debekatuta dauden besarkada horiek ere zenbat estres kentzen duten, ez? Besarkada batek, niri behintzat estresa kontrolatzen laguntzen dipilo bat. Bai, guztiz. Bai, terapeutik. Ariketa fisikoa ere bai, ez egiten zuten diazuen. Galdu zaitugu tartetxo batean, baina ari ginen esaten dona besarkadak ere guri laguntzen digutela kontrolatzen estres hori. Hori da, elkartruke horretan, ez? Pertsona arteko elkartrukean, pues, besarkadak laguntzen badigute, pues, eske guazen jasotzea, ematea, orain ematen du ez digutela uzten, baina, bueno, gure erratutxoak ere bilatu ditazkegu besarkadak emateko, bueno, era asko daude, eta ariketa fisikoa, ere bai, azkenean kortisola ere bai da hormona bat, gelditzen dela gorputzean, ez baldiogo buelta ematen, 6 orduz, 6-8 orduz, orduan, egoera estresante baten aurrean, naiz eta egoera hori, jani ez nagoenean bizitzen, hor mantenduta baldin badut, hormona hori, ostras, azkenean egongo naiz estresa mantentzen, ez? Orduan, ariketa fisikoarekin egiten duguna ere bai kortisol hori jeitsi. Orduan, oso interesgarria da. Oso interesgarria. Zure tartean, Entzule batek... Esan behar dugu ere bai, hori, lotura biztan ez, nahikoa dela, horra, serratu bergat egin behar dugula fuerte, estresa eta guretzat negatiboki, orain negatiboki katalogatu ditugun emozioak kasu honetan, onartu behar ditugula ere bai, ez? Eta ez garela bat edo besteaz sentitzearengatik damutu behar. Hori da, eta hori sentitzen baldin badago, hori da gure egia momentuan. Orduan, saiatu ez kentzen, ez dugu ezer kendu behar. Saiatu behar gera hori horrekin bizitzen alik eta hoberen guretzako. Eta besteek esaten badigut ere bai, ez hau horrela egin behar da.
pues horrela egin dezatela behaiek. Gu, laguntza eskatu dezakegu noski, baina guazen ikustea zerk funtzionatzen gaitu guri, ez? Bakoitzari. Oso ondo, dona, a berre, nola ahoskatuko dudan, no, je ne regrette rien. Wow. Abestiarekin agurtuko zaitugu, datorren astera arte, eta besarka da potolo bat. Zuentzako ere, aio. Agur. Balayé pour toujours, je repars à zéro.